Loiolako San Ignazioren bizitza ezaguna zaigu guztioi. Izan ere, hainbeste aldiz entzuna dugu. Non jaio zan, hazi, bera zuen gerrarako afizioa, emakumeetako afizioa, Iruñan zauritu zala, zaurituta Loiolara eraman zutela, batzuk orgoitik, altzorako bidetik, beste batzuk hemen betik eraman zutela. Gero, Jesusen bizitza irakurri zuela, santuena, hortikan gogoetak, lagundia sortu, Erroman heriotzara arte. Hori bai, historia kontatzen zigutenean, beti ozuri alabeltzan. Lehenengo zatia San Ignazioren bizitza beltza eta bigarrena bizitza zuria. Badirudi, hor bizitza hortan, egin zituen irakurketa horiek aldatu egin zutela, lehenengo eta bigarren zatia. Eta guk galde genezaioke gure buruari, ia hor zer horrek zer erakusten digun. Zertan laguntzen digun guk kristau bezala bizitzeko. Guk nola begiratu beharko genioken zer ikasteko San Ignazioari. Guk bizitzako esperientziaz badakigu, aldaketak emateko, pertsona batek aldaketak izateko, prozeso bat egin behar duela. Ez gera gauetik goizera aldatzen. Eta aldaketa gaineraz izaten ditugunean, ez dira erabatekoak izaten. San Ignazioren ganere ez, eh? San Ignazioren leno soldadu zanean, batzuk agindu eta bea beste batzuk agindu. Eta gero langundia sortu zuenean ere, ondo agindu egiten zuena. Eskema hortan berdin jarraitu zuen. Bizitzak, segurenik, Ignazioren, erakutsi zion, txikitatik, erakutsi zion, saiatu egin behar zuela, borroka egin behar zuela, gauzak lortzeko. Badirudi, txikitatik ere, bere bizitzako utxuneetaz jabetu azala. Berak zituen gabeziaietaz. Eta hortikan, saiatu zerbait izaten bere bizitzan. Berak bere bizitza, beste guztio bezalaxe, bete egin behar zuen. Eta hortarako, inguruko eredua jarraitu zituen. Eta inguruan, bori, gudari ospetsu izatea, emakumeekin esitua izatea, oinon bait saldu egingo zan. Eta berak, hortik, zerbait izatea bilatu. Hori horrela izan da, bere utxune horretaz jabetuta zegoela, konturaturik bere barnean zerbait falta zuela. Zaurituta egoteak aukera eman zion. Eta berak jakin egin zuen aukera hori aprobetsatzen. Bila ari zalako, lehenagotik ere bila ari zalako, lehenagotik ere egarria zuelako, liburu haietan erantzuna aurkitzeko aukera izan zuen. Baina hori, lehen esan bezala, ez da algolpekoa izaten, eta ez da une batekin amaitzen. Prozesua da, eta berak bilaketan jarraitu zuen. Otoitzean, isiltasunean, gerortik etorriko ziren, bere gogo jarduna, bere ikasketak egin beharra, bere lagundia sortzea, eta abar. Eta bide guztia egin behar da, gaur koirakur gaietan entzundeguna, bizi bezala adirazteko. Esateko, beti jainkoak aukera jartzen digula, bat ala beste aukeratzeko. Esateko, dena jainkoaren aintzarako. Edo sinismenean
Jesus Mesias dala aitortzeko. Eta bere bizitza hori, prozesu luze bat eta zaila izan zala ikusten balin badegu ere, hortikanik esango nuke guk ere zerbait ikas genezakeela. Guk ere gure bizia eratu egin beharko dugu. Ase eta bete egin beharko dugu. Ondo sentitzeko eta gustora sentitzeko. Gure biziak fundamentua duela ikusteko. Eta hori guk gure gizarte honetan egin beharko dugu. Hainbat gauzak harrapatuta gauden gizarte honetan. Gurean ez dira gerrak eta emakumeak eta ospeoiek izango, baina hainbat gauza, hainbat tresna ez dakiz zer movida, gauza guztiak hor daude. Guk gizarte honetan jabetu beharko dugu, gure bizitzan ze beharra dauzkagun. Ze utxune ditugun. Eta utxuneak nabaritzen baldin baditugu, bila hasiko gera. Eta aukera sortzen baldin bada, orduan aprobetxa genezak. Eta gero hala ere, Inazio bezalaxe, gure bizitzan bila jarraitu beharko dugu. Hori gure bizitzarako atera genezaken ondorioa. Eta Kristau elkarte bezala, gure alegina, gure pastoraltzarako ere, erakusten digula esango nuke. Gure inguruan, evangelioa ez dute entzun eta jasoko, beharra sentitzen ez baldin badute. Beharra sentitu eta bila baldin baditza, orduan leku izan dezake beraien bizitzan evangelioak. Alperrik izango da gu honetan eta beste hartan saiatzea, egarri hori eta bilaketa hori sortu gabe baldin badaude. Eta hori ikasi egin beharko genuke. Bestela, nekatu alperrik arituko gukera. Testigutza eman eta jakin besteak ere bere bidea, bere prozesua egin behar duela.